Paule eta Jone, nebarrebak zarete. Edabideetan zabaldu da zuen ama Juan Carlos Borboikoaren amorantea edo maitalea izan zela. Paule, zuk DNA froga eskatu nahi duzu, zuk Jone berriz ez. Bapatean bizitzan zenbat ketalaino, nola iritsi ote zen ama horraino. Gezur bat siniste, egia sinistea, berez saia daño, baina nahiago gezur bat sinistu baino. Juan Carlos Borboikoa horren babalore, amarekin itxura zainbeste amore. Nien naiz horren alaba, kezka hori gorde, nola izango nintzen bestela doktore. Amari ezin zaio bota orain bronka, naiza ibili omen zen burutik jota. Borboikoarekin ze barrezitun bota, orain ez aldaukazu odola borborka. Odola borborkata iparra galduta, nik ez daukat susmorik ez alda arrunta. Zu zalantzatan zaude, ez da zure kulpa, nik lagunduko zaitut eskutik helduta. Nik egiaren bila jarritan bizango, datuak bilatzeko hemengo ta hango. Deskubritu nahi nuke egi dena klaro, baina gero ez diogu inori esango. Beraz orain zabiltza zu sekretu eske, jakinez gero dena litzake erbeste. Baietz irtetzen bada, ze minta ze peste, berdin maiteko zaitut edo lehen beste.